Ugalketa lagunduan edo esaten dena ere bai, ez? Haurdun gelditu nahi, ezin, gutxi gora bera, nola da guzti hori? Gero eta zailtasun gehiago ikuste dira, batez ere amatasuna asko atzeatzen ari gehala. Ikuste jugu paziente asko, azte diala ama izateko saiatzen, igual 35 urtetik gora, eta gero eta zailtasun gehiago daude, orduan tratamentu asko ditugu gaur egun, horretik, adinean arabera. Eta badauga adin optimo bat hortarako? Gurasotasunerako? Bai, esatu dute 25 eta 35 urte bitartean batez ere emakumeantzako idala garairik onena, baina gaur egun saia askotan. Eta adinean kontua, hor asko entzutan, elikadura, gaur egun gaztiek eraman du elikadura, drogak, beste faktore batzuk. Baina adina da gehien? Emakumetan bai. Emakumetan gure obuluak, zenbat eta urte gehiago euki, okerro daude. Así que bai. Gaztiak, bakizu, 35 arte, Gero ja, hori da. Eta gero bestetan, askotan gaur egun kogeratu ditugu obuluak, ama ez bazu izan nahi orde garai hortan, behan dugu izan nahi baduzu, aukera badaude. Bai, leike. Eta aukera guzti hauek zuek eskaintzen dituzue? Bai. Wow, bertan eta gertu, gero eta zabalago da zuen eskaintza, ja puntu ezberdinetara iritsi zarete, ez? Tolosa, Irun, Arrasate, bai, pixkat probintzi guztin gaude. Bai, pixkat ere hortik jo daiteke, ez? Emakumearen zaintza, kasu honetan emakumea esaten du, baina guraso izatea ere bin lana izaten da, orokorren, bakarka ere posible da, eta hortxe da, baina gehien bat gerturatze prozesu hontan, zuen eskaintzan, zer da gehien ikusten duzuena? Hau, bularreko gaixotasuna? Guk gehien ikuste deuna revisioak izatenean normalian, baina gero egila da osasun publikoan, matasun garaian laguntzeko garai hortan tratamentu asko ez dira egiten. Orduan, egiten dira eta igual 2 urte itxoin behar dezu ina arte, orduan jende asko tortze zaigu baita ere, aurreatzeko pixka bat, orduan, egiten ditugu revisio orokorrak eta gero espezialari bakoitzeko gauzak. Pixka bueltatuz, ez? Haurdun gelditzearen arazo horretara. Tabua da, hitz egiten da, lasai hitz egiten da honi buruz, lasai hitz egin ezkero normaltasun batez horrek onura eta mesede ingo luke orokorren gizartean? Nik uste gero eta gehiago hitz egiten dela hortaz, baina alare guainikan nik uste jugu bikotiak ez dutela esan nahi laguntza behar izan dutenak, eta txostenetan eskatzea izute, ez jarri tratamentu bidez izan dela, baina aurkitze jugu olakoak. Gero ere horri igual tarte txiki bat utzi bar litzeke intimorako, ez? Azken finen norberan intimitatea. Bai, baina ikuste baina beste batzuk ez, beste batzuk argita garbi hitz izute, izu tratamentu egin genuen, eta... Baina gero eta orokarragoa danez nik uste jendeak ez da, normala, azkenean, dana dukago kuadrillan, ero ingurun lagunen bat, ezin izan dutela. Eta, hori da, eta ume berdin berreiatzen, biankakin, eta toki berdin, eta ana berdin. Igual, bai. Luzatu berrota. Hori da.